Egun hartan, onera esango diote Jerusalemeni. Ez beldur izan, Sion, ez bitez erori zure eskuak. Jauna, zure jainkoa, zure herrian dago salbatzaile indartsu. Pozaren pozez alaitzen du zugatik, alaitzen da zugatik. Bere maitasunez
Pozez jauzika David zugatik, jai egonez bezala. Jaunak esana. San Paulo apostoluak Filipoari egindako mutunetik. Senideok, zaudete beti pozik jaunara. Berri diotsu, zaudete pozik. Ezaguna izan bede gizaki guztientzat zuen bihotzena. Hurbilda jauna. Ez izan ezeren kezkarik, baizik eta gorabera guztietan agertu zeuden eskabideak jainkoari. Otoitz eta errekorinez eta eskerrak emanez. Eta guk pentsa dezakeguna baino handiagoa den jainkoaren bakeak, gordeko ditu zuen gogoko bihotzak, Kristo Jesusen bidez. Jaunak esana. Jauna zurekin. Jesu Kristoen ebangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan horrela garatzen zion jendeak Joan Bataiatzaileari, zer egin behar dugu, eta hark erantzun zuen. Bi soineko dituenak eman bezaio bat ez duenari, eta jatekorik duenak egin bezala usabera. Etorri zitzaizkion zerrelari batzuk ere, bataiatzera eta galdetu zioten, maixu, zer egin behar dugu. Eta hark esan zien, ez eskatu erabakia dagoena baino gehiago. Gudariek ere galdetu zioten, eta guk zer egin behar dugu. Hark erantzun, ez atera inori dirurik gogorkeriaz, ez da gezurrezko salakataz ere, baizik eta konforma zaitezte duzuen soldatuekin. Herria zai zegoen, eta denak ari ziren pentsatzen, ez ote zen Joan Bataiatzailea Mesias izango. Joanek guztiei adierazi zien, nik urez bataiatzen zaituztet, baina badator ni baino ahal sumak dena, eta ni ez naiz inor haren emetakoen lokarriak osatzeko ere. Hark Espiritu Santuaz eta suz bataiatuko zaituzte. Eskuan du sardea, larraina garbitu eta garia mandilo gabiltzeko. Lastoa berriz, itzal ez daitekeen sutan erreko du. Hauen eta beste aurku askoren bidez, berri ona iragartzen zion herriari. Jaunak esana. Eta, esiko horrek, abendu aldiko autobuseko, hirugarren tokia.
osotan hirugarren geltokia hain zuzen ere. Hirugarren igandea pixka berezia da abendualdian. Latinez esaten zaio Dominika Gaudete, hau da, poztutzeko igandea dugu. Eta nolabait ere, Gariztunako laugarren igandearekin gertatzen den bezala, egun honetan atsedena, arnasa hartzeko eguna dugu. Horregatik liturgia ere egiten da suabetu bezala, eta erabil daiteke bi egun bakarra dira urte osoan arrosa kolorea gaurko egunez eta Gariztunako laugarren igandez. Bi egun daude liturgiak berez kolore hori seinalatu dukena. Esan dezake morea baino pixu bat suabetua bezala izango litzatekeela. Arrosa berez abendualdi garaian beti morea baita. Eta bi egun hauetan elizak kolore hori seinalatzen. Egia da, eliz gehienetan ez dela egoteren beste kasu eta hori beti gorez egiten da normalen, baina berez hala izaten da. Eta gaurko egun honetan, alde batetik jaunak postutzera ginen zerbait. Ez, esan genezake itxu-itxuan pozik egotera besterik gabe ez. Baizik eta benetako alaitasunaren eta benetako zoriontasunaren oinarri sakonak bilatzera. Hau da, jainkoak eginak erala, berak maite gaituela, gure bizitzak esanai sakon duela, horrek denak lagundu dezaideke momenturik zailenetan ere aurrera segitzen. Eta gaurkoan Jesusek hortara gombinatzen postu zaitezte. Naiz eta abendualdia, pixka Gariztunekin gertatzen da bezala, esan genezake penitentzi giroko garaia egun, nahi du pozik egon gaitezena. Gauz batek ez du bestean kendu behar. Horregatik gaurko egandearen esan nahia hori dugu. Eta gaurko protagonista batez ere Joan Bataiatzailea gaurko ebangelio honetan. Abendualdi osoa, Amabifinarekin batera, ditugu bi pertsonekin nagusiak. Hain zuzen ere Joan Bataiatzaileak Jesusen etorrera bertatik nolabait ere iragarri zuenak. Lehenko profetek, itun zaharreko profetek, iragartzen zuten etorriko da salbatzaile bat. Etorriko da Mesias izberakoa. Baina, ez egiten noiz, etorkizunean Joanek ordea beste modu bat ere iragartzen. Bertan dago, gure artean da, aiatu da Mesias salbatzailea. Eta jendea joaten zitzaion galdezka eta zer egin beharren. Eta gaurko evangelioan bi gisatako erantzunak emandik. Batzuei esaten die, bi soineko dituenak bat eman dezala, jateko dituena goseak dagoenari eman dezala, eta horrekin batez ere karidadea, maitasuna, premian daudenetaz akordatzea, hoxea egin behar dukaguna. Gero, Jesusek gauza bere erakutsiko du, baina Joan Bataiatzaileak ere hala erakusten dugu. Eta bigarren gauza, zergalari batzuk gerturatu zitzaizkion, eta zer egin behar dugu. Ez eskatu, zuzena dena baino gehiago. Ohitura zegoan, edo bintzat halako fama zuten, zergalari askok, behar zera baino gehiago kobratu egiten zutela, eta modu honetan aberasten ziren haiek ere. Ustelkeria korrupzioa edo bazegoala garai hartan. Haien egoera edo haien boterea nolabait ere, haien botereaz baliatuz, erromatarren aliatuak ziren, eta baliatzen ziren hortaz, aprobetxatzen ziren hortaz, diru gehiago, nolabait ere kobratu eta haiek aberasteko. Joan Bataiatzaileak esaten die ez kobratu gehiago. Eta gero soldadu batzuk, militar batzuk eta guztar egin behar dugu. Ez erabili indarkeria zuek aberasteko edo gezurrezko salaketarik gauza bera esaten dugu da, bi kasutan da justuak izaten saia daitezela eta haien horreten botereaz ez daitezela baliatu pertsona ahulak gehiago zapaldu eta haietaz aprobetxatzen. Hutxera Joan Bataiatzaileak erakusten diguna. Eta hori da, Mesias salbatzailearen etorrera prestatzea. 2000 urte igaro dira, baina
azkenik, eta honekin bukatuko dut, batzuk harrituta Joanek zioena, nahiz eta oso evidentea izan, baina harrigarria izan askorentzako, hola hitz egiten entzutea, holako adurez, eta esaten zuten beren artean, hau izango da benetako Mesias. Joan bera Mesias zela uste zuten. Berak bazuen aukera, esateko bai ni naiz, eta seguru asko egin zioten ez da gizek gaztelu eta denek ikaragarrizko omenaldiak, baina berak esaten dien ni naiz inor. Ni naiz Mesias salbatzailearen ez da bere honetako lokarriak askatzeko edina enaiz. Hau da, berak erakusten dugu, berak seinalatzen dugu Jesus. Hori da kristal guztiok egin behar duguna, ez gure burua, ejemplu bezala sekula jarri, baizik eta Jesus da gure salbatzailea, Jesus da gure eredu bakarra, beti Jesusi erreparatu behar dio.
Atsegin egizkizu jauna gure eskaintza. Eta bete ezazu guregan, sakramentu honen bidez, zure salbamendu ekintza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna
Hona hemen, jagoikoaren ditotxoa urruko beratuak ez duena zorion soak jaunaren maialituak. Jauna, egin izan, motoio